José Antonio Ardanza, lehendakari ohia, arratsaldeon. Baita ze hori, beha, arratsaldeon, bai. Gaur ze gogoeta, Iñaki Azkunarekin lan asko egindako azarazu, eta bere jefe ere izan zinen. Ez zen erraza izango, ez, Azkunaren jefe izatea? Ba, nik esan gureke nahiko erraza izan zen Azkunaren jefe izatea. Ha, bai. Et bai, izan dut zerretik. Azkunak, bueno, gozaba da, Azkunak nola ikusten lan eta nola ezagutzen lan, eta ze irudi ba, berak itxi duen publikokia kaso, ez da, ba, hori gizon ba, nahiko batzutan miko sakarra, baina Azkunak eukazen bi personalitate, hori, baina gero hurbiletik oso persona maitagarria zan, oso persona maitagarria zan. Eta nik ez nuen ekiberarekin arazo bat ipez, eta zaitasunik ez da ere, ez nuen eritxusen ekin. Ez zen uten asko ez da baidatzen? Ez zen... Ez da baidatzeko, Iñaki zen alde batetik, gauzak argi eta garbi esatu zuen. Iñaki, onta zen iritzia zein da esan debaterako. Nik bere daurretik, nik eukin nuen beste zailburu bat, osasun zailan, Freire izan zan, sozialistia. Eta, bueno, Freire pego, ditzen zituzen alako iniziatiba batzuk, eta bat, eta, bueno, niz batzutan bat zalantzak egiten dituzen. Horren dik Iñaki, nire onduen dekare, ze horren idazkari nausia zan, edakarizako da, bueno, galetzen eta Iñaki. Ba, Freire kauta hau ezatu zta, ba, tite, ba, zidala da, eta bestia dala, eta auta bestia da. Bueno, baina kikarri eta garri izatezu, bueno, nagari, horrek ekarri koskuz, arazo honek, nik uste dut osasun aldetik komeni garri edala hori egitea, baina kontuen egita gure mundua zein dan, eta gure gozaia zentzu diran, eta gure eleiza zein dan, eta gure botikako negozia zentzu diran, eta gura jente hori farmazietan eta jente hori gero dugu, ozan du martxan parteko, ba, bueno, arazoak ikutu izan, handa, handa, oso klarua, zan, osea, eta, bueno, orduen azten zinen berarekin, ba, hitz egiten, argumentatzen, entzuten beren argumentuak, eta nik ez nuen eki, Iñakirekin ez nuen eki, arazo bat ipez alderantziz, osea, oso erreza zan, oso erreza zan, oso erreza zan eretzako. Beste gauza bat da, gero ze irudik datu da, ez da, alkatea, eta arroz nabajeros, eta bestiek, eta bestiek, eta bestiek, bueno, bai, hori beren irudi publikoa, ez da, baina... Lehendakari bati ez dakit hau galdetzeri badagoen, baina zergatik aukeratu zenuen Iñaki Azkuna, edo nork lehendik ezagutzen zenuen, edo... Claro, nik ezagutzen nuen lehendik, zenik Iñaki Azkuna aukeratu horretik ezagutzen zuen, bezala, nik bi urtetan ekin nuen lehendakari izan. Zergatik ekin nuen lehendakari izan, bueno, nik ja, Iñaki Osakidetzatik ja ezagutzen eban. Osakidetzako zuzendaria izan zen, baita eren ere dengo gaiar garaietan, gero ja berak baia itxiban Osakidetza, bueltatu zen barriro ba, beren profesionaltasunera, beran medikoa zen, eta medikoa nahi ban, izan, bueno, nik pena hondi hartu nuen, baina beti geratu zaten nire buru barruen, bueno, hau gizon hau nik al momenturen batean albadot rekuperatu, ba, rekuperatu ingot, ekartzeko nire ingurura, ze banekien, balioko personia zala, ez eukala, arazorik kausak argit garbi izateko, ba, esaten dan bezala Luzero del Alba, eta, bueno, ba, nire horretan bizkaitarra naz, eta gozak usaten zaten neiko eta garbi eta atajo horik ez dut ebaltean larregi, oza, ba, atajoa, bai, oza, ebaltean dutena, atajoa, parkatu. Bai. Eta orduen, ba, bueno, behin aldaketa batzuk egon zirenien gobernuen, ba, deitu iniban ahurieneara, nire onduen egoteko idazkari nagusi bezala, ahurieneako, oza, sekretaria de lehendakaritza, bueno. Eta orduen, ja, hortik aurrera, baiak larunekoan, behin amaitu zanien gobernua, sozialistekin egin gendun lehenengo gobernua, lehenengo koalizioa, baina argita garbi neukan. Gainera, ba, gauzi geratu zen neiko kirikolo, Osakidetzatribunaletan, eta bar. Eta orduen, baina, manekien arazo, alako arazoak eta aurre egiteko, bierne bana, pertsona tinko bat, gorra, komplejo barikoa, eta bar, bueno, ba, ezin, nukoen nuen duki, zalantza bat ipez, ba, Iñaki izateko Iñaki, nahiko nuke zoizatea, zera, zelburua. Noiz egon zinean, azkeneko aldiz berarekin? Ba, oindala, amar bat egun. Aha. Gainera berak dituta. Era dituta, nagari, quiero despedirme, Iñaki, baina zer dien, eta zo. Eta, bueno, eta hola, nago nintzen, hola, nago nintzen beraren etxela, arratzalde baten, eta nago ginen luze,
eskarrizketa luze bat eki gendun. Ba, pixkat, ba, naztatzen gendu zen anekdotak eta gauza serioak, ez da? Ze, azken baten, bera jabetzen zen, abitera biogatzen, beren amaitzen zela, beren kandela horia amaitzen duela. Eta, bueno, inaki, baina hondi jo, ba, hori da jakiten, eta, ba, eta, ba, ni barakete, ja, ni barakete, ja, ni barakete, ja, eta, bar, eta, bar, eta, bueno, ba, horre, alde batetik, pasatuzeko gauzen, repaso egiten oso, baina, gero sakonago sartuko ginen hitz egitera, bueno, da torrena, etorkizuna. Aha. Etorkizuna, da, bueno, ba, horre, en fin, ez gara sartuko hortaz. Ja. Ardantza jauna, Paco Aristik aldera bat egin edizu? Bai, arratxaldeon. Bai, arratxaldeon, Jose Antonio. Arratxaldeon, Paco, bai. Plazer badan eretzat, zure galdera egiteko aukera edukitzea. Gaur berrian dator testu bat, Azkunari buruz, eta momentu batean esaten du, bere alderdearen hildo ofizialetik urrundutako jarrerak hartu zituela hainbatetan. Eta PNV-ek esaten zuela, bueno, deno dakigu nolakoa den. Esan liteke PNV-ek agian neurri batean Azkuna erabili izan zuela botoak lortzeko eta Bilbo aseguratzeko nolabait, eta PNV-ren doktrinarekin bat ez zetozen gauzak egiten zituenean, bueno, bestalde batera begiratu behar izaten zuela, edo, alderdiak? Bueno, ni pentsetote jarraitu dutenak gure alderdiaren bidea eta historia, ba, jakingo du eta konturatuko da, gure alderdian beti ez direla mantendu gauzak bihete. Osea, bai Iñaki, bai ni eta bai besteren batzuk, momenturen baten, etokaren baten, bai izan ginen bitxerinak, zen ikone gauzak ez daiz diago horatuko ditan. Baina, bueno, bagainek ikan hor zer pasatzen zen. Eta, bueno, horre gauzo gero ja gainitu zidan, pasatu zidan, eta, bueno, baitere nire gaitik horre gauzo bezan dira, ez da? Baina, bakotzak denaki, nondagoen, eta zer gaitik eta goen. Eta sarritan, ba, bueno, eta zer da bertzale izatea. Eta batzutan, ba, bertzale izatea, esan lehik edala, ba, tiroa jotzea, indarkeria defenditzea, eta bar, eta bar. Eta ez atxutxek eta denik, ero parkatu, ez Azkunak eta denik, horako horik inoz ez gendu ondazen ditu. Guretzako abertzale izatea zan, prestegotea, hilteko, noberaren bizitza emoteko aberriaren alde. Ez beste batzuk hilteko. Hor duen, ba, bueno, horrega osok bakozak sentitzen ditu eta ikusten ditu, eta Iñakik, eta guk, eta beste batzuk, ba, ikusten gandu zen beste modu batera. Hor duen, horretan, ni pentsetot, Iñaki izan dela, beren modura abertzalea, eta abertzalea izateko modu asko dagoz, Batzuk pentsatzen dute abertzale izatea dela mendide igotzea eta zahataka gaztea. Eta batzuk pentsatzen dugu abertzale izatea dela egunero lana egitea. Eguneroko gure gizartearen alde lana egitea. Eta balakin goenera eta batzuk argitagarri dugu gure gizartea oso plurala dela, oso ezberdintzua dela. Gure gizartean batzuk dago abertzale radikala, bestatu dira, abertzale ezain radikala eta bestatu dira abertzale espainola. Eta horretan euskaldunak dira. Orduan, ba, bueno, zuntako zunien, ardura bat lehendakari bezala, edo alkate bezala, edo zailburu bezala, dakizu, danen aldeko lana egin berozula, edo danen aldea egin berozula zurena. Eta, bueno, Iñakik horren oso, zeuskatzen oso klaro, oso garri. Jose Antonio Ardantza, lehendakari jauna, nola gogoratuko duzu Iñaki Azkuna, itz gutxitan esateko? Bueno, ba, momentu enten, zer sentitzen dut nik Iñaki jointzako, sentitzen dut alako pena undia baino, esango nuke pena sakona, baina baita ere batera alako serenitate edo pake sentimentu bat barruen. Iñaki kargita garbiukan bera bazi joala, agur esateko aukera eukizuen hainbat jenteri, eta nik daukoten irudi azkenengoa da, ja, Iñaki laguna, Iñaki pertsona zintzoa, eta Iñakirekin eukin nuen konversazio luzea, itzakiten pasatu diren gauzetaz, eta, ba, bueno, hemen dikeren bestaldien egongo diren gauzekin. Jose Antonio Ardantza, lehendakari jauna, eskerrik asko. Baita zuberi ere, bai, nagurba.